Egunon guztioi, momentu honetan dauzkagun datuen arabera saiatuko naz balantze txiki bat eitzen, jakinda oraindik ordu batzuk falta direla geure aste nagusia amaitzeko. Esan dezakegu, egiten dugun balantzea oso positiboa dela, milioi terdi pertsona eduki ditugu geure festetan, geure aste nagusian, eta benetako protagonista aste nagusi honetan izan da bera, aste nagusia, festa, jaia, alaitasuna, elkarbizitza. Horrexegatik, baita ere nire zorionik beroena geure garbitasun zerbitzuei eta udaltzaingoari. Bioi, aste nagusia holantza izatea posiblea egiteagatik. Eta bisitari guztiei baita ere eskerrak emotea, eta esatea beraiei baita ere, hemendik aurrera beraiek esan behar direla benetako enbaxadoreak. Kontatu behar dute hemen bizi edo ikusi duena, eta kontatuz gero ziur gaude jende gehiago etorriko dela geure hurrengo aste nagusira. Eta amaitzeko, Bilbo izan da aste honetan, bederatzi egun honetan, benetako munduko jai hiriburua. Horrexegatik, zorionak bene-benetan eta bihotz esan da guztioi, eta datorren aste nagusi arte.